Arratsaldean guztiei, gu bi taldekoa gara. Arrainen gaina lantzen ari garenez antzerki bat bururatu zaigu egitea. Espero dugu zuen gustatu izatea. Mila esker, agur. Adi. Orain itsasoarekin nazkatu naiz. Hau da gure ogibidea txikitatik itsas herri hauetan arantzan ikasi genuen eta hau da gure bizitza. Againekin nazkatu naiz, nahiago dut askoz ere zaragia jan. Bai motel, baita nik ere. Txanda honetan Kantauri itsasoan udaberriko kanpaina egingo dugu. Berdela, sardina, txitxarro eta legatza harrapatuko ditugu. Baina ezin harrapatuko antxoa ez dago eta. Frantzako gurekin mugan ibiliko gara. Bota sarea, ea zebitzen dugun. Ara, hemen berdei ugari dago. Onda etorriko zaigu gero legatzari amugan jartzeko. Nungira zabalduko ditugu arrainak despistatzeko. Ira sarean dagoeneko bete da eta. Ikusia dituzute arrautzoiek, izan ere negukera da, eta sasoi honetan arrainemeak arrautzak jartzen dituzte. Bai, eta harrak berriz hasia botatzen dute.
Hartara, arrautza eta auziak ekartzen direnean arrain berri bat sortzen da. Bai gauzarri garria gertatzen den urtean. Gaur goizean nire senare arrantzara joan da. Baita nirea ere. Ega luzetara joan dira, ezta? Bai, gaur 6 aldera izar izeneko itxasontzia atera da. Garai honetan ezago eta egaluzeri. Garai honetan berdela, antxoa, sardina eta barra harrapatzen dira. Itxasoa oso zakar dabil. Ondo ibiliko ote dira gizonak? Bai horixe, nora gongote dira? Ara, arrainburu bat, ikusten adezki oso azuloak eta operkuluak. Bai aizun. Operkuletan daude lamin hauek zakatzak dira. Organonek bereizten du uretako oxigenoa hartzeko. Non egongote dira gorputa eta izatxo? Arrainak nire maten jango zuten seguru. Ikusi duzu da saren hori, sarean harrapatuta berituko zen. Begira zenbat eskata ditu hemen hortutze han. Bai beste zenbait arrainen baina gehiago eta zenbat egatxatu. Ba begira. Bizkarrean, buzanean, bularrean, egatzen bidez uretan ibiltzen dira. Eta norabidea aldatu dezakete. Abiadura moteldu da eskartu dezakete. Baita goruntz edo beruntz joan. Iritsi dira arrantzaleak bere sareekin. Ez azarete hartzen gure zaian aria jartzen degutela. Bai, jaten baldin badugu amuan harrapatuko gaituzte. Bai, zera, nik jan egingo dut. Ai. Legat bat gutxiago gara txerra izate haitik arratzaleen amoak ez gaitu engainatu behar. Aizu zein ondian zaren, zu zara legatzago bezala. Aizu ni ez naiz arraina, zuek bezala ni balean ez eta guaztuna naiz. Eta hori zer da? Bada guaztunek titiak ditugula eta kumea sabelitik jaiotzen direla. Orduan itxasuan arrainak ez diren animaliak ere bizi dira. Jakina, itxasuan ez ezin ni bezalako ugaztunak bizi dira. Izurda esate baterako moluskuak dituteko animaliak ere. Eta guztiak bere biziak zarete? Ez, batzuk ursakonetan bizi dira, beste batzuk endarazkitan eta beste batzuk arkaitzondutan. Horregatik kolore desberdinekoa da. Adibidez, kolore horiskauna oilarra bezala. Kaixo, egunon. Berdin zerrain mota dituzue gaur. Gaur aukera handia daukagu. Txitxagoa, sardina, oilarra, txibiak, pixua, antxoa, berdela, bakaioa, amuaraina, denek daukagu, berde eta ona. Nondik ekartzen duzue arraina guztia? Guztia kantoru itxasuan harrapatutako da. Fresko ekarri berria. Bajarri ezadazu kiloko legatz bat. Sarean edo amuz harrapatutakoa. Zer lega dago? Amuz harrapatutakoa freskoa da. Baita garestago ere. Bajarri ezadazu amukoa. Ama hori da berrogeita marezkoa. 10 gehi berrogeita hamar zentimo guztira 12 euro eta 50 zentimo. Itzupe bakarri Nor daudegoa? Ni, pila bat zimen hain zenbatean dago. Hamasei euro eta 50 zentimo kiloa. Jarri ezazu kilo bat, 16 euro eta euro. 10, 5, bat eta 50 zentimo. 16 euro. Un segundo, hago un diamante.